Artolatarren jauregian euskal mitoei buruzko erakusketa inauguratu omen dute. Ara joan da gure Jon. Kaixo lagunok, etxe hau Artolatarren jauregia da. Bertan euskal mitoak omen daude. Baina hemen ez dago inor, eta hori oso arraroa da. Gaur goizean inauguratu omen da hemen euskal mitologiaren erakusketa. Badakizue, Basaiauna, Mari, Sugar, Lamiak, Maitagarriak, ara, norbait dator. Aizu, aizu mesedes, mirutegia telebistaren txat. Jon? Jon? Bai, bai Bakarne, hemen nago. Zer nahi duzu, zuzenean gaude? Jon, dei bat jaso dugu erredakzioan eta eskuan daukat erakusketaren iragarkia. Bai, eta zer dio? Horregatik moztu duzu notizia? Bai, Artola jaunak deitu du. Ah, elkarrizketa bat nahi du. Ez du nahi elkarrizketa bat. Esaten du erakusketa Arriola jauregian dela eta ez Artola jauregian. Zer nahi duzu, gazte? Ez errez, oso etxe polita duzu. Gustatzen zaizu? Sartu, nire senarra barruan dago. Zure senarra Artola jauna? Bai, zatoz? Ez daukat denborarik. Badakizu, telebista, denbora, iragarkiak sentitzen dut, baina bukatu behar dugu. Bueno, aio. Artolatarren jauregitik Jon Miru mirutegiaren txat. Ai, Jon, kalamidade hutsa zara.